Nafarroako bufoietara. Nola esan dut gaur, Daniel? Ez berdin, onki? Nengoen hemen azazkalak margotzen, ez dit denborarik ematen, baina bat erdizka, baina ongi. Epetxe, kolokatuko dizuet, ez, Eneko? Bai. Asturazioneko programan aterako zara kolokau. Bueno, hobe, Droga gratis. Divertigarriago. Popeur, gratis. Zer modu zaudete? Azkenengo programa zuekin, ez de pena. Ja, niri piztu ematen dit. Ematen du pena. Ez que lana da, eta 3 puntu bat dauka programa honek, baina gero gustora gaude. Bai. Bai, abez, hemen... Eta lana dela esatea pixkat eskuzabala dela, pentsatzen zait. Igual zuk lana egiten dozu. Igual zuk ere bai egiten lana, baina nik esain beste. Bueno. Ja, zuk ere ez. Belen esteban bezala, belen estebanek jatzen esaten zuen, ni naiz komentarista, ni banoa horra, eta komentatzen dut. Hori da gure lana. Claro, hori da, zuen lana. Komentarista. Berri bat daukat el perro que baila. A ver, no, baina egia da, azkenean, zuk ongi egiten duzun zerbait, egiten duzunean diruagatik, pentsatzen duzu ez dela lana. Vale. Baina zuek duzuen, edo hemen da, honetan datorregen da duen berezko grazia edo berezko jakinduria edo jo que se de... Xarma. Bai. Horrengoan izango dugu xarma de hone, pues espera que... Bai. Pero egia da, hori baita ere bada... Osa, zutuk duzun gauza bat, talentu esan edo lo que sea, landu egiten duzunla baita ere, zez egunerokotasunean azkenean zaude lantzen, ez? Eta gero, sentitzen pixkat impostore, ez, edo... Eta gauza bat gaizki egiten dudanean diruaren truke nola ditzen da. Porque hori bai egiten dut. Hori jende asko egiten du. Bai, también es verdad. Ahí estás, nire autobus geltokiko bileteak ataratzen dituzten tipiak, doia 7 urte bere lanak gaizki. Unibertsitateetan harreran egoten diren emakumeak, ez dute oso ongi bere lana egiten, eta ez dira oso jatorrak. Funtzionari. Baina, bueno, ez guztia, baina batzuk bai. Baina batzuk dira detraka. Tia, bai. En plan, etorri naiz bekaren papera ematera, en plan, hija, parece que te molesto, es que... Nire gertatu zitzaidan behin, joan nintzela ginekologora, bai. Ez que hor dago mundu bat ere. Antipatia eta ginekologoa oso elementu grazioso duele batera jartzeko. No, es que, baina ozen fuerte, joan nintzen, sentitzen nuen horrelako bulto bat itian, eta nire ama izan du kantzerra, eta nire amonak ere izan zuen, ez dakize kantzer baita ere, baina zeudela, como lotuta, lo que sea. Eta, joan nintzen, hori aipatzera, eta tipa, pero a ver, soy joven. Eta ni, baina eski sentitzen du, zakitzen, igual behiratu gana nauzue, baina izan baita zan terezentzea, bai, eski nire ama justa, ez bi, eski nire amona ere, baina, a ber, da zure amarentzat edo zuretzat itzordua, ez niretzat. Eta joan nintzen negarra, en plan, poka pasau! Baina ezin nuen ikutu? Ezin nuen astartu? Ez, gero bai, ginekologo, hau zen administrazioko tipa. Vale. Que bere lana bakarrik da, esatea eta esatea, ok, hartzen dut nota. Bera ez dago esateko zua jozu ez. Igual gero ginekologari pasatzen dio zera asuntoa eta ginekologak esaten du bai, ez da beharrezkoa, don't worry, be happy. Baina hori ginekologak esan behar du, ez? Nire amaren lagun bati gauza bera, baina zen en plan, burratako osasunetxea komplexua da, horutziko dugu. Eta behin dituzuen eta nire semearentzat gaizki dago, zer gertatzen zaio? Eta bera esan zion, pero que hostias te importa zuri, zer gertatzen zaion? Zita bat, gaur, en plan, zer gertatzen zaio jendeari egin zure lan? Eta hau, askoztuak kerrago, zugaten mazera en plan, que me des una cita? Horixe da. Vamos a ver. Ni geroz eta agresiboa naz. Generalean, jende ambito publikoan eta enrollo behar naz pixka bat zehode bi gauza nire azkenengo arnazera arte defendatuko ditudanak. Lehen da bizikoa, ez dut ordainduko ura jatetxe batean. Ez dut ordainduko. Ez bagaude, ez dakit, Malasian edo toki baten non ura ez den potablea, garifotik ura zerutik erbazen da. Zer dio zuen, ura. Ekarrik zu botella bat, ez pitxer bat. Ez daukago pitxer bat, urbaso bat. Eta urbasoa bukatzen jatenean, beste bat. Eskerrik asko. Eta ez bajatu gustaten, erosi pitxar bat. En el Ikea, 3,50 €. Baina hotza izan behar da. Baina ura txorrotatik hotza urtetzen da. Bueno. Ez leku guztitan. Eskatze dozu izotza. Izotza de bai? Bai, izotzakin bai. Izotzakin, pitxarran edo, eta lontzian, si te quieres cansar menos, erosi pitxarra. Eta nire bigarrena da txartelarekin ordaintzea. Txartelarekin ordaintzea legala izan da. Eta ezin da, Karo, minimo bat egon. Ezin da minimoik egin, txartelakin. Behin, Vitoriako autobus geltokian,
kafe bat, venga, txartelakin, ezin da, minimoa dietal, eta ni, bale, jarri beste 2 kafesne, bota txortatik bera, eta gero kobrau 3, eta no, esto no, baina, que sea la última vez, que no es la última vez, que nahi dut ordaindu, eta jazta, eta behin, estanko baten jarri nintzen konfrontazionala, ze, esan medioa, esan en plan, ez da Vodafonerik, eta nola ez dauena, ja, porque me cobra comisión, eta ni, baina, cuentas, que me cuentas, ordaindu txartelarekin, eta ez ordaindu ura. Covid-arekin asko aldatu da hori, Bai, txartelarena, orain bai COVID-arekin askoz ere ohikoagoa da. Bi gauza honek ziren COVID ostea. Hemen, zegero jotzen zara herritara, edo herri txiki batera, batean, eta ez daukate, baina rollo. Como las vacas al tren. Duela gutxi egon nintzen, askiz nahi zorituko zerritan. Eta bazkaldu genuen leku batean eta bar, eta ez zutzera txartelakin ordaintzeko. Pues no te pago. Baina nori zen daiteke. Porque ez da rollo txutxe den da bat. Jatetxe bat, en plan, hola? Eta nondik entratzen dut dirua? A ber, nik ezagutzot jatetxe bat daukola kristoneko, hori da, ezagutzot jatetxe bat daukola kristoneko kartel bat de solo efectivo, baina hori da porque nahi dute kobrau beltzean. Hori bai baita ere zintzen da, klaro baiet. Baina gara itzuliz, uste dut jende askok, niri asko erlaxatu nahu ikustea jende askok urte pila daramala lan bat gaizki egiten, eta hor dagoela. Eta ez dute botatzen. Ni lan egiten duenean da, en plan, igual hau gaizki egin dut, igual botako naute, igual tal. Baina hori uste duzu jendeak egin duela bere lana gaizki bizitza osoan, eta hori egon dela bizitza osoa. Eta inork ez diela ezer esan. Eta presiorik gabe. Egin dute bere lana. Ez que negozio gehienetan askoz ere esfortzu gehiago da pertsona bati gaizki egiten ari dela esatea, edo pertsona hori kanporatzea eta beste bat bilatzea, edo benetan pertsona horren jardera como hobetzea esfortzu asko da, eta lan mediokre bat jartzea ez da esfortzu bat ere, así que jartzea uste ez da. Y así es la vida. Ongi etorri gure millonarios emprendedores podcastera tips laborales. Hau izan da, sarrera. Ez gara ez da berrietan ez da saltzen sartu. Ai, ez dut jarri denbora. Me katxo izan amar, karo. Jarri 30. Ahaztu zaite esatea. Jarri 30. Berrogei, jarriko dut. Venga. Berrogei. Venga, bale, berrogei. Jarri ama bost. Bai. Bueno, gogoara benengo berriarekin. Nahiko graziosoa. Bai, mendak ez dala, venga, ba. Ikusiko dugu bideo eta gero komentuko dugu. Si a algún antidisturbio se le ocurre salir, se van a abrir las colmenas. Y las colmenas tienen abejas. Así que pedimos, por favor, a la delegación del Gobierno que sujete a esa fuerza bruta que tratan de mandarlo, porque nosotros ya la única defensa que nos queda es la actuación con las colmenas. Ikusi duzuen hortzen, ez? Suposatzen da dela agrikultore gazte bat. Bai. Gaztea. A ber, gaztea gaur egun da, no, pizka bat... Hori da, it's a feeling, subjektiboa, da sentimendu bat, gaztea izatea da sentimendu bat. Programa gutxi batzuk lehenago esan nuen oso raiauta lagoela nire adinarekin eta nire forma fisikoarekin, oin ja ez nao. Pertsona honek ondikan gazte txartela badauka, ni babestuta nago oraindik. Oie, eta esaten duena? Lehen komentatu genuen aurreko programetan hori traktoreena, zeukaten manifestaldiak, eta hauek antidisturbioak ateratzen baldin badira, guk kolmenak irekiko. Oso ondo, emanezat como oso marrazki bizidunak, vecinos invasores, en plan, rebelión en la granja. Bai, rollo pizka. Rebelión en la granja total, Bai. En plan, como, bakoitzak baditu bere armak. Xaun ardia. Eta erabili daiteke. Zein? Xaun ardia. Hori zoragarria. Bai, eta ze gehiago atera, en plan, cosechadora batekin, como antidisturbiosen barrera batetik zeratzera. Baina hori da rollo como gehiago, no? No es da arma química, no química, no arma... Biológica. Da, en plan... Irekiko ditugu. Bai. Ez que maravilla, saia da, oso poetikoa da ja hori imaginatzea, ez? Hor antidisturbioak erlein kontra, sabes? Gainera, no, imaginatzen du rollo los Juegos del Hambre edo lako pelikula posapocalíptico bat edo batean denak horrela irekitzen eta erleak hiri osotik zehar. Estrategikoki hitz egiten. Irekitzen bozu erlantz bat, erleak jendia erasotzeko kabreauta egon bidea. Eta kabreauta badaz, erasotuko zaituzte zeu bestiak bezala. Erliak ez dakite nortzuk dien bando bakitzeko edo trajetxo bat edo... Nik imaginazio dut dala erlantzak jaurtitzea. Porque zuk imaginau, erlantza hartzea duzula bota haien gana, ostixiakin apurtu egiten da, ireki egiten da, eta jadaz erliak kabreauta. Eta de paso, erlantzak jotzen botzen norbaitei buruan, pues... Baina, arri baten antzeko izango da, edo gehiago?
Erlantzak badie como apikulturakoak, die como Ikeako kajoia. Eta ikusi duzue asiatikoena, erle asiatikoak egiten dituzten erlantzak. Baina die, ez di erliak, nola ditzen dira? Abispaz. Bai. Abispaz. Euskaraz, ez dakit? Whatever. Ja. Ez da listua, baina da... Listorra. Listorrak. Listua da... Listor asiatikoen Listorra. erlantzak nola. Baina dira abejas asiáticas, abispaz, abejas asiáticas. Abispak ziala. Abejas, erleak dira, Erleak dira, eta egiten dituzte, baina, telebista hau ez dala, Abeira. bai, kristianak dira. Gainera hau erlantzaren antzeko... Egia da. Gure gaurko programa erlantz asiatikoa patrozinatuta dator zegoen etxatara. No, pues erlantz asiatikoen movida neko totxo bat da, Bai. Ze ari dira erleak hiltzen eta erlerik gabe ez dago etorkizunik. Nik uste dut kolmena euskara esaten dela erlantz, baina ez nahu zigur. Zer daiteke... Ez que ikusi dut inkorporatu... Hala esaten da, duela gutxi gona naiz lan egiten 20.000 espezie pelikularekin eta ikasi nuen hori. Oie, 20.000 espezie erleen pelikula ez dut ikusi, baina kriston gogoa ikusteko, Ni pentsatzen nuen erlei buruz zela, baina ez. Fíjate. Eta hor duzan du, jode, pues orduan bai ikusi nahi dut, porque dena, guapísimo, jo, pues erlei buruz, sin más, ez? Metafora. Baina... B-movie ere dugu. B-movie oso polita da. Beyoncéren inguruan. Ez. Beyoncéren biografia. B-movie ez duzu ikusi, B-movie uste da? Bai, zurekin. Da zoragarria. Da oso ona. Bai, bada. Oso pelikula ona. Pues begira, hemen baitare guantzeko pelikulak dokumentalak, eske Gomendatu dugu denetarik. kulturetas, a tope. Eta de paso, hau izan da gure animalien inguruko sekzioa, gaur ez dut preparatu. Me cago en la Ala, leche! benetan! Bai, eitzei du da, berleak eta erlantzak. Claro, Kontatu zerbait erleen inguruan. Erleak komunikatzeko egiten dute dantza. Ba, egia da. Egiten dute sortzi baten forma dantza, hau ikasten da linguistikan. Bai. Ikasten duzu, erleak egitu da dantza eta tximinoek egitu da txilixoka. Tximinoek. Dauki alarma sistema bat, eta hau linguistikan ikasten da. Zertarako ez dakit, ez dut inoiz aplikatu nire erleen komunikazioaren inguruko jakituria orain arte. Orain arte! Salbatzeko... Erakusten du komunikazioa ez dela bakarrik soinuen bitartez egiten. Bai. Baizik eta komunikazioa modu askotan egiten. Horixe da. Zortzia egiten dute, eta badao intsektu mota bat. Parasito bat. Badau parasito bat sartzen dela intsektuetan eta intsektuen gorputzera baten duela, hola. Da onddo antzeko bat da oso siniestroa. Eta erleek detektatu dezakete zein erle dauden infektatuta haien dantza egiterako orduan oso torpiak diralako. Oso torpiak dira eta ez dakite zer erabiltzen dute. Eta egiten dute, ez egiten dute haien? Egile egiten dute, bai noski. Ze erleek badakite dantza egiten eta dantza irakurtzen, baina ondjoak ez, orduan analfabetismo honen ondorioz. Eta detekta egite dute. Erle guztiek egiten dute dantza. Dantza berdina probablemente ez, ze 20.000 espezie baino gehiago daude erleen artean. Baina batzuek bai, nik ikasin dituenak linguistikan bai. Wow. Beira, behin belarretik ateta sekzioa, jarraitu dezak. Eske B-movie pelikulan bakarrik batzuk egiten zuten, ze batzuen lana zen polena hartze, biltzea. Ezakit gero erretzen hori gertatzen den rollo jerarkia bat dagoen, rollo zuk hartzen duzu polena. Baina horretarako da dantza. En plan, sortzian da. Bai, norabidea hori da. Dagoen, bai. Aurkitu dut polenez beteriko toki bat, eta dantzaren inguruan da distantzia eta nora, ez? Eta norabidea. Oie, interesting, there you go, baduzu sekzioa, poltsikotik aterata, pin-pan! Beste guztiak ez ditut preparau, bez? Ez horregatik. Dokumentalak ikusten ditut, noiz bai? Claro, baina hori duzu prestakuntza? Bai. Legitimoa, bakoitzak badu bere prestakuntza? Ba, begira. Batzuko beak dira? Bai, eta beste gana zini. Jarraitu bezala. Oie, eta gero, geratu nintzen pixkat harritua ze, aurrekoan esan zenuten zinetela nahiko pro lapurketa. Osa, lapurketaren aldekoak. Gu ere lapurretaren alde. Enpresa handiek dute aurrekontu bat lapurretarako. Eta aurrekontu hori erabili egin gara. Hori da labor sozial da. Eta ni alde nago... Puntu horretaraino. Ez. Puntu guztietara. Puntu guztietaraino, baina... Badago jendea beharrekin. Bai. Orduan, zuk ikusten baduzu pertsona bat Mercadonan lapurtzen, utzipakean. Bai, esare zuel, señor Mercadona. Ez zergatik ari den lapurtzen, igual benetan beharra dauka, eta biztigaren gizarte usteldu hontan ez ezkie laguntzik ematen. Orduan, lapurtzea, ongi dago, tio. Eta ikusten badut, lagunduko dut. Esango dio,
Nik ere lasai. Egingoet koreografia bat distrairuteko. No, eske, hemen sartzen gara tema batean, ikusi duzu rollo bideo batzuk jendea, baina jendea rollo beste bestero batzuk. De pertsona bat gelditzen eta txibatzen eta defendatzen eta no seke, eta da en plan, tio, azteko ez da zuen enpresa. Jarretzeko enpresa erraldoi bat da, igual zaie pertsona honek lapurtu dituen 20 euroak. Eta jarraitzeko, benetan ez dakizu ez zergatik arien lapurtzen. Utzi pakean pertsona hori. Enpresa horrek 0,2%ko benefizio margen baten truke zeure etxia erreko zauen. Bai. Erraz. Bai. Erraz. No le importas una mierda al mercado. Una mierda. Eta zeurek iritzekin dut, eta esan zenidan, bueno, baina beharren inguruan lapurtzen baduzu, barbantzu boltsa bat, bale, baina ez lapurtu jamoi iberikoa, berdina da. Edo bai. Behin lapurtzen jarrita, lapurtu ondo. Hombre, guztiok nahi dugu jamoi iberikoa, eta Eta guztiok nahi delito- dugu langostinoak, eta guztiok nahi dugu hori. Eta delito Orduan, tio, zergatik ez dute merezi, noski merezi dutela. Masaik erradar, lapurtzot ondikin Bai. izokin ketua Carrefourrean, egunero. Eta nik defendatzen dut hori beharra baldin badago lapurtzea, baina nahi baduzu ere lapurtzea. Ahí está. Vale, porque Enpresan die. horretara ailegatu nahi nuen, ze gauza bat da beharra, Bai. baina beste gauza bat da, adibidez, 5 izarreko hoteletan gertatzen diren lapurketa nahiko ohikoak direla. Ez? Ezkenan, 5 izarretako hotel bat permititu baldin baduzu, Bai. lapurtzen duzu porque te da morbo, ez? Baina rollo ez zera albornoza edo. Baina, Gozen egitera joku bat. Vale, A vale. ber, zein uste duzue, egin dute inkesta bat eta estudio bat, zein uste duzue direla gehien lapurtzen diren itemak? Osea, hoteletan, gauzatxoak, bereziki hoteletan, eskuialak. Nik uste dut ere, ze lehen esango nuke albornozak zirela, baina ja gaur egun ez daude albornozak ia inon, kendu dituzte ze lapurtzen ziren gehiagik. Eskuialak. Orduan eskuialak. Ba bai, eta bueno, esan badizuet, bigarrena ziren albornozak. Osea, gen nahiko ongi izan, ez zabete, ez nahiko eskertuak. guk badakigu gozteri bortzera gara nizketa. Eta behin, nik nire etxean, lapurtu nuen hotel batetik, hortz eskuietarako potea. Bai, potea Hortz eskuietarako pote ¿por qué no? elegante bat, ceramika gris oscuro, ez nuen barrura. Hoixe da, lapurtu nuen Bilboan. Hoixe da. Aztenen bat zoaz hotel batera, ez? Esango jo, zuzure hartuko Ahí duzu. está. Ekarri zerbait. Emango... Souvenir! Eskuial berriak bat ditut, Souvenir! Bai, nik be bai. Nik be bai. Eta hirugarrena zein da, lapurtzen duten... Hirugarrena. Txampu. Hau nik ez nuen espero. Vale. Telefonoak ez dira izango. Almohadetako fundak. Ez dakit. Ez telefonak... Maindireak ez. Pertxak! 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 Nabien pentsatzen... Pertxak! Nabien pentsatzen... Zer lapurtuko nuke ni hotel bat ere banitz? Pertxak! Hostia, nahiko pro zarete honetan ez nuen Bai, espero. bai. Eta ja, gehiago horretu nagoena, badakizu nola den pertsa euskeraz? Eskegitzailea. Zeuden irakurtzen? Ez, eskegitzailea da. Eseki gailua. beira! Eseki gailua, pertsa. Eseki gailu bat ez da eseki. Eskegi. Kolgao. Kolgar. Bai. Eseki gailua. Ba, eseki izango da, nik beti eskegi esan dut, baina... Eskegi? Euskera... Bueno, ez daketa, nire idatzi dut eseki gailua. Ba, eseki gaioa izango da, Lasai, bai, nik hemen bilatuko dut momentu. Venga, al lío. Esketik asko zure lana. Euskaltzaindia naiz. Bai, atena Eseki zidegia. tokia jartzen du hemen. Eseki. Eseki gailua, bai. Eseki, baina bai da. Eseki leku. Muy fuerte. Eseki leku. Eseki toki edo eseki leku jartzen du hemen, Baina, bueno, Baina pertsero izango da. dena ongi datorkigu. Eseki gailu bat Bai, lapurtzeko? ez daiteke. Gogoa, Oie, eske, badakitzu ze betetzen duen beharra anitza da. Bueno, gero hitz egingo gau, zagatik lapurtzen duten aberatxek. Baina, betetzen duen beharra esaki gailu batek da, lapurtu zaike beharragatik, lapurtu zaike kapritxoagatik, baina badaude hainbat Morboagatik, ez? item selekzio bat non beharrezkoak dira, baina inoiz ez dozu hartu bihar denbora justo hori erosteko. Pertxak, hortz eskuietarako potua, edo lako gauzak behar ditzuzu, baina inoiz datu ez duzuten, ai, banoia hau erostera, Vale. beti faltan Gero dituzu. ere gertatzen da, eta nire gertatzen zait, koiaratxoekin Bai. gertatzen zait, nik gero ez ditut hain politak aurkitzen, dendetan. Orduan, gaur, ikusten dut hor, eta esan dut, buah, ze polita. Pa dentro. Ahí está. Gero ez dago egiten, Gero ez ausartzen, lehen gehiago egiten nuen, oraia beldurra ematen dut. Esatik, erlaba meso. Bai, ez eskatzen diot berari. Nire gertatzen zait, bai, oza, jo que se horrelako gauzak ez, pues, goiarak edo xardeskak eta, pues, baldin pasatu hotel batean eta martzara, pues, egun pasaz dakin nora, eta eramaten duzu taperra edo delakoa, pues, eramaten duzu, pues, jateko edo, pues, Ahí estás. gallego.
Baina praktikotasunagatik, baina horrela, ez Bai, ekigailu baina batera gero batea... praktikotasunagatik ez dituzu itzultzen, bestan. Hombre, ez gustatuko hotelera, claro, praktikotasunagatik, baina... Roba. Eta eske gero, esekigailu oso politak eta oso onak daude batzutan. Esaten duzula, ze Egurrezkoa. kalitatea, Orain hau die. aurkitzen. Baina orain ezin dira, Mierdoi horrek dio anilla osoa. orain dira anilla bat eta ezin dira kendu. Egia da. Bai, kentzen duzu como egurrezko triangulu partea, eta gero berriro engantzau. Egia da. Ki hijos de puta. Ba, beira, eta 5 izarretako hoteletan lapurtzeak ez nau harritzen, zeren eta operazio matematiko oso simple batei jarraituz, zuk pentsatu dezakezu, segatik dirudun jendea da diruduna, dirua dauketelako, eta dirua eukitzearen erdia da dirua ez gastatzea. Orduan, habitorik ratenak edo habitorik como zikinenak dirua mantentzeko aberastu egiten zaituzte. Eta Hori bestalde, egia da. hotel horiek kostatzen dutenarekin uste duzu prezioan ez dagoela lapurreta hori ja. Lapurreta aurre kontua. Ja, pues ez ja ordaindu duzu. daiteke. Ez ez ja ordaindu duzu. Bai. Eta hor sartu dago, ezpada... Me encanta nola justifikatzen dugun, No, nahi badezu rotaflexakin eraman komuniko katillu osua zeure etxera, ordaindu duzu bai. Pues, Gertatu da. badakizu zein den gauz gutxien lapurtzen dena? Komuniko papera. Ez. Zein? Komuna, da komuna fisiko. Ez, baina Altzariak, bueno, claro. nahiko gauza komplikatua, baina hotel guztietan dago, baina zuetxean inoiz ez. Zure etxean inoiz ez? Tarjetarako ez du. Ez dakit, oin lapurtu nahi da? Maletak jartzeko leku hori, Oin lapurtu nahi da, zer da? Minibarra. Egia Da, mueblia! Minibarra. ¡Qué guai! Egia Claro, da. eske- Ostia, erabilgarria da, Oso. Logelan izateko Claro. Minibar bat. ur pizkatxo batekin, ezeke... Baizki, imaginau... Eta nola eramaten duzu? Es que hori da movida, claro, da gutxien lapurtzen dena. Osea, lapurtzen da, baina gutxien, logicamente, es que nola eramaten duzu. Maleta polit bat eraman behar duzu, Eta hori hutsik. sartzeko. Gainera, imaginatzen dut, hotela ikusten badu, eskulen oiel bat lapurtu duzula esango du. Sin más. Pues ba, gutxio. Baina hori, batean deitzea, eta en plan, aizu, Claro, barkatu, eske falta zaigu pero yo no sé nada. minibarra. Baita zatuzu, Nik ez dakit. ez zegoen ni egon nintzonean. Ez zegoen. Espero dut, eta hemendik izaten dut zerei lapurretaren oso aldenago, baina kasu hauetan gero, Claro, nola ditzen dira? Dut izen bat, garbitzaileek, baut izen bat, kamareras de plan, nola? kamara de planta ditzen zaie? Bai, baut izen bat horra. Beira, ez dakit. Bai, eta espero dut gero haiengan, Ni horretan ere pentsatu dut, ze, claro. Minibarra ez baldin badago. Tipoak edo tipak esaten baldin badezu, berak ez duela lapurtu. Claro. Nor gehiago du sarbidea gela horretara? Oso erraza da. Bai, baina gonbida tipa gaixo hori como minibarrakin bere garbitzeko karritu bat. kamareras de piso, ditzen Camarera dira. de piso. Baina oso erraza da bera... Bai, osea, que igual, Egotzea edo movida batean sartzea, baita. que igual, izan eske, zitekeen. gertatzen da, Bai. Eta neko Bai, bai. putatuta gaude, Bai. langile bezala, orokorrean, ez bakarrik honengatik, orokorrean neko putatuta gaude, eta espero dut honek ere gero eraginez izatea. Pues hori, igual esatea, aizu, esan digute ez, eta bezeroek beti arrazoia dute, eta bezeroak dio berak ez horak kendu, orduan. Gaixoak. Zupentsatu nori buruz ere garen izketa, gizon trajedu nahi buruz, osea. Bai, 5 izarreko estuetan. Jesus. Pues Orduan, horrela lapurtu baino basatuta. buruarekin, esku oial bat, Inoiz ez dut lapurtu minibar bat, behin ustu nagoen minibar bat. Zeren eta joan nintzen gauza batera eta jarri zidaten hotela. Eta hotelean nengoen, eta afaltzeko ordua iritsi zen, eta zenoen, hotela inkluirotu badaukot, minibarra bai. Eta jan nuen minibar osoa, eta afaldu nagoen 2 ur botila, bat gasarekin bestia ez, almendratxo batzuk, oreotxo batzuk, Kinder Bueno bat, Pringles lata txikitxo bat, izan zen di afaria oso diversuela, dizan internean. Eta pagatua zegoen. Ez. Urrengo egunean, fan nintzen, eta ziaten, jan duzu zerbait minibaratik, eta ni bai, baino, kargau gelara, eta ni ez da inkluituta, Eta ze jan dezu, eta zin nintzen, ur botella gazakin, ur botella gazabe, Pringlesak, eta oreoak, eta Kinder, eta uste dut bakarrik kopuru soiaren gatik ahaztu nituen como erdia, eta igual bai nintzen €30, edo nire bizitzako afari okerrenaren. Bai. Oso garestia da minibarra, Por oso garestia. echarle morro a la vida. nik behin egin nuen KitKat bat jan, eta gero KitKat bat erosi eta bertan utzi. Bueno, Lista. Claro, porque esatu ez dut orainduko hau, baina eski asko nahi dut. claro. Listu Ba, jan, duina. erosi, Eta gero erosi. utzi. Eta baina... Eta jaten bozu eta gero lapurtzen bozu KitKat bat, eta usten bozu tokian. Claro. Ja, bueno. Win-win, Ja. hori bai dela, vamos. Titanes empresarios, emprendedores. Bai, Gauza zure bidekin, bat vamos, edo ikasi daiteke Bai. latina. Pues,
Begira, honetaz ari garen lapurretaz eta aurrekoan ari ginen baita ere nola sartu ziren zu komentatu zenuen. Bai. Zegoela bideoa sartzen zirela Valladolideko Ribera del Duero edo ardotegi batean, Bip batean, bueno, pues ibili naiz begiratzen eta lortu dut bideoa. Guazen bai. porque era nahiko ikusgarri. Ai, ama! La mejor. Lapurtu behar da gehiago. Hoxe da. 2 milioi? Hoxe da. En la barrica, chaval. 2 milioi euro? La barrica de la Navarrica. Osa, nola persona batek erabili ezak, manejatu ezak hainbeste diru, eske flipatzen dut horrek. Ja, da, ez dintzu ez da imaginatu zer den 2 milioi, ez? 2 milioi, osea... Ardoan bakarrik. Ja. Bi barrika horreitan, Bueno, ere, pues, aire beratxik izateko, segurtasuna nahiko flojoa, Itxida pertsona bat, tipua trajeak 2 milioi euro, fuera! Tipua trajeakin edo zerbaitekin. Ez que trajea lapurtzeko gauzarik onena da. Zetzu trajeduna baldin bazauden, ongi jantzita ez dakiz zer, oso bai normatiboa eta ez que ez dute zutaz... Hori egia da, eta guapua basara bai. Guapoa, bai. Zena da Ted Bundy. Ted Bundy ere samar, no? Zer da Ted Bundy? Seriala. Bai. Hiltzaile serial bat oso guapua zela. Ez que egia da, zu pentsau, bihar taberna baten, aurkitzezula, kriseneko tipo guapo bat ez dut. Jututek osa nire etxera. Ya está! Te mata viva! Te mata. Bai, gara da. Pues bai, egia da, creepy bat baldin bada, nola esaten zen tipo hau, baizakola dokumental bat, gainera jende beltza hiltzen zuenan. Jeffrey Dahmer. Bai, tipo hau zen oso creepy oso ikusten zuen, eta metrotara bazenekien zela tipo raro bat. Bai. Baina, claro, tipo horrela guapo edo tipa guapa bat, ez ari, eski, claro, gehiago sinisten duzu edo... No, directamente, etortzen bada, eta bada, tío, vamos a mi casa, ya está. Ya está. Jogurina borobak beti dio, asko esaten dela travestizatea mozorro bat dela, no seke, no sé cuantos, baina gizartean sortu den mozorrorik handiena da traje bat. Hori bai dela mozorro bat. Ahí estás. Bai, ikaragarria. Eta horrek dituen implikazioak dira oso jebiak. Bai. Eta nire galdera da, zergatik egin du? Ja! Zergatik! tipua, venganza. Porque gainera, ez du dirua lapurtu beretzat. Eta aputear. Da puteazera, Da, venganza punto bat, fijo, bai. Ja. Krimen pasional. Hombre, nik entzun ditut krimen asko, bi podcast entzuten ditut krimen inguruan, eta aberatsen artean asko gertatzen da hori, osea, ajustes de cuentas, eta no sé qué, edo rollo, nire emaztearekin ogeratu zara, pues te joda, vida. Osea, flipatea. Bai, eta herrietan ere asko entzun da, ez, como bakotzaren landa, zatiak eta bat, erretzearena, ez dakiz zer egitearena... Me has movido delito, bai. Bai. Landa eremu bat erretzen denean, ez da, como que, ja ez da zurea, dolako zerbait, hori asmatu dut. No, hori da recalificación de terrenos. En plan, zer naturala, zuteak forzatu egin dira, gero uzten duelako izatea terreno natural eta terreno edificable. Eta etxeak egin. Hori bai, baina hau da gehiago como... Puteatzeko. Bai, puteatzeko. Eta bai zure usta adibidez apusteko, edo dena delakoa. Edo lapurtzeko, me has movido delito. Bai. Jendeak lindeetako arreixak mugiruten zizioan, dau kaxero bat, bere atxalde oso gozatzen dela arreitxo bat, metro bat ezkerrara emuten, eta bazte itxuzu ez dakizan bat metro bat aldatu eta. Akinoekin bibat bezala. Hoixe da. Behin bastan etzen egon, allegedly. Ui, bastanen, Bastan, ez que familia bastangoa. Se matan. Ja, bueno, baina, allegedly... Allegedly, bale, pues gero ikuslegoak konfirmatuko digu. No, jendea krimen pasional bat egon zela, borda batean. Bai. Zer familia da bastangoa, ez neki? Bai. Krimen pasional? Bai, krimen pasional Krimen pasional, zer da krimen pasional, en plan de... Bauzut, pertsona batek bere neska laguna edo emaztea edo mutil laguna, ez dakitzen zen historia, beste pertsona batekin aurkitu zuela... Oean eta orduan... Eta akatu zuen, akatu. Hori ditzen da krimen pasional edo gaur egun da violentzia machista eta ez da? Bai, uste krimen pasional dela oso gauza erromantikoa. Bai, krimen pasional ez dut dela hori, no? Ez da inoiz esaten como legislatiboki. Bale. Bai. Eta gertatu zen? Bai. Allegedly, alegadamente... Pin-pan, ese momentutan. Nik ez dakit egia den edo ez, igual ez da egia, Zer ingo zen dukete zuek? Zer?
Hori ikusten bali moduzu, Nik ikusten badut hau beste batekin. Pues disfruta, Esa, chico. chica, baina, utzi galeku bat, no? En plan, iros un poco ya a otro lado. Un problema menos. Te lo dejo esta tarde, me lo dejo esta tarde. Eskerrik asko. No, gure kasuan erlazio irekia dugu, orduan. Ja, hori da. Bai. Baina ikusten ez da berdina, nahiz eta irakia No, izan. karo. Hombre, ikuste batzutan Shermanen parte da. Nire kasuan ez, Bai. esan behar dut. Badu jende asko buai erizu. Bai, asko total, zen. baina nik diot nahi gabe, osea, gauza bat da, como hori adostea, zuen No, artean, infidelitateak badaude, eta badau prejuizio bat. Erlazio Erlazio irekien irekietan ere bai, daude infidelitateak. Asko. noski. Bai. Gauza da, akordio baten pean funtzionatzea eta akordio hori errespetatzea. Hori da. Oin bai, akordio horrek ez du izan behar monogamoa. Ez. Eta akordioetan askotan erabakitzen da ere non egin daiteke. Eta askotan erabakitzen da Zuen oheak, etxean bertan ez etxean. egitea. Hori da. Claro. Etxean ez egitea edo ez egin Edo ezagunekin. ezagunekin eta Ezagunekin. pertsonekin horixe da. Batzutan zaila da, porque ja, osea, batzutan Zaila da duzu, jendeakin. zertarako, no, eski batzutan sartzen zara, kontratu egitera, en plan de, bale, harremanekin kontratu egitera, eta zaten duzu, hostias, mugak nahiko, osea, norekin egingo dut? Edo ez dakit nola nijoa, eta ze baldin bada, Ja. ez ezaguna, ez dakit zure etxean, osea, egin behar dudanean pagatu behar dut hotel bat edo kotxera joan edo badirak, ezer ezagunen artean Iruñan imposible, porque Iruñan guztiak ezagutzen gara, ez como... Es que ezin duzu, es que zuk justo... Gure kasuan ez da inbeste. Es que zuk justo esaz Grinderren, orduan. Ez Ja. Grinderren ez. Grindr da como globo. Bai. Una pizza delivery. Tu, etxean, 30 minututan, bero. Ja, es que no mola, No, ez da kasua, baina bada. Bada, bai. Bada. Pues horrela, equipo, Baina Zer? nik ekarri nuen berri hau, claro, ekarriko dutara nire sekzioa. por Ahí supuesto, Pop kulturako dibei buruz hitz egin dugu. amazing. Demoraldi honetan hitz egin dugu Lady Gagaren inguruan, Katy Perryren inguruan, Madonnaren inguruan. Bat, falta zait? Beyoncé, Ez? Beste bat. eta... A ver, Beyoncé, Ah, Britney. Madonna. Lady Gaga, Katy Perry, Madonna, Britney, Beyoncé eta gaur ekarri dizuet momentuko pop A ver. izarra guztion ahoan dagoen edo egon den izarra dela Taylor Swift. Vale, claro, bai, joder. Taylor Swift. Quieras que no. Taylor Swift. Inescapable. Momentuko izarrik handiena, momentu hontan gehien, A tope dago, diru gehien daukan pertsona da. Bai. Mundua ere gehien kontaminatzen duen pertsonen artean dago. Ze hori beste gai bat da. No, berez hainbeste ez. Bakarrik abioi bat dauka. Baina meme bat da Bai. Taylor Swiftek dena egiten duela gazkin batean. Horren darrio, Taylor Swift komunera joaten eta gazkin bat. Asko erabiltzen du gazkina egia esan. Taylor Allison Swift jaio zen Pensilvanian 1989ko abenduaren 13an. Pensilvaniakoa ez vampiroa? Bai. Hori da eta Taylor Transilvania, Swift- bai. egia da. Bai? Bai. Transilvania, es que claro, dia trans. Claro. Trans. Panipen. Taylor Swift oso artista interesgarria da, musika pila egin du, bera hasi zen country munduan. Vale. Berak ere baitu Guinness errekor interesgarriak, baina gehienak betikoak dira, no? Gehien salduen diska, no seke, baina bauka interesgarri bat dela Billboard Hot 100 listan lehenengo postuan egon den abesti luzeena. Vale. Izan duela All Too Well 10 Minute version. Eta 10 zaukan minutuko abesti bat da. Dios mío, 10 Eta minutu. lehenengo, osea, top 1 egon zen. Eta esamen dauki momentu batean, en plan, top eguneko hogei abesti. Bai. Joder, benetan. Bai. Da, momentuko izarrik handiena, benetan, eski da heavya Taylor Swiftek. Sin más. Sin master. Itxaso. Zerbait gehitu nahi duzu? Niretzako sin más, osea, niretzako. Baina, ni naiz pertsona bat mundu. No. Bueno, bi. Ni ezartu. Dale gustatzen zaio asko. Bai, mordu bat. Ez. Bueno, kontatuko dizuet pixkatxo bat, bere Dale. movida. Hala ere gehitu nahi dut, gure podcastan Flop Kulturan, euskalherriairratia.eus eta Spotifyen, badugu kapitulu oso bat, Taylor Swiften Bai, inguruan, oso interesgarria, ez eske bere bizitza... Etzen zenuen zu eta dara entzun. Bai. Bai. Eskerrik asko nire historia kontatzeagatik. Baina, benetan bere bizitza ezagutzekoa da, oso interesgarria da. Osea, bizitzan dituen Venga, mobideak interesgarriak dira. emango diot, Haien bai. artean, ez dakit badakizun, Taylor Swift bere diska guztiak grabatu dituela eta Taylor's version diskak atera dituela. Vale. Orduan da, bere diska zen Fearless, hori atera du Fearless
Taylor's version. 1989, Taylor's version. Eta hori zergatik? Zergatik? Begira, Taylor Swiftek bere musika egin zuen bere disketxearekin, dena ongi, dena primeran. Taylor Swiftek movida asko izan ditu Kanye West abeslariarekin eta gizon nazkagarriarekin movida asko izan ditu. Eta hori zergatik, simaz? Medioetan eta bar, eta adibidez Taylor Swiftek irabazi zuen BMA sari bat eta Kanye West igo zen eszenatokira kendu zion mikrofonoa esanez Beyoncék merezi zuen sari hau, no seke. Nada. Beti egon da oso jeloskor Kanye West. Eta beti zen den plan, neska basika txuri hau zergatik da hain arrakastatxua bazoragarria delako txika. No, eta basika delako, precisamente. Eta bazoragarria, eski, inbidia pila bat. Zer gertatu zen? Disketxea saldu egin zela Scooter Braun pertsonari. Eta hori da Kanye Westen oso laguna eta ez dakit representatatzailea edo oso hurbilekoa. Claro, puteatzen hasi zen Taylor Swiftek. Orduan, Taylor Swiftek ez zituen bere abestien eskubideak. Hala! Ez zuen. Ze fuerte hori gertatzen denean, ez como, a ber, ze momentutan. Ez asko gertatzen da, eta gehien bat emakumeekin asko gertatzen Rosaldiarekin da. hasieran gertatu zen, uste dut. Zelan ganak zituela bere... Izan daiteke. Zera, edo bien artean edo, eta bai. Taylor Swifti ere gertatu zitzaion, orduan, mugimendu gizartean mugimendu handi bat egon zen, Give Taylor her music back, itzuli Taylor Swifti bere musika, zen berea da. Eta Taylor Swiftek ez zuen lortu, baina orduan bere alu lodiarekin esan zuen, birgrabatuko ditut, ze hori egin zezaken eta berak atera. Ze, imaginatu ez, bera bazeukan letren eskubidea, zeren eskubidea, eta aukera hori bazeukan. Atera zuena ja etzen berea, orduan ez zeukan eskubide hori, baina bai bir egin zituen, eta egin du. Eta txalotzekoa da, bere esan du, bai, eutxi edalantzia. Eta grabatu ditu, birgrabatu ditu, guztiak, falta dira bi ateratzea. Baina orain galdera bat, orain, adibidez, nik entzuten baldin baduta beste bat, eta ni ez dakite honi buruz ezer, nola dakite noren bertsioa jartzen du Taylor's guztietan jartzen du Taylor's version. Eta orduan jendeak egiten dugu como boikot besteari, Hori da, entzun behar dira beti Taylor's version. Eta irratian zeintzuk jartzen dituzte? Taylor's version, gaur egun denak Taylor's version. Karo, gaur egun, eski gainera, Taylor Swiftek ateratzen du gaur egun duela 15 urte dela den diska bat, eta número 1, guztietan. Eta ni hor nago, entzun behar dira Taylor's version guztiak. Zer gainera hori, historia hau dago atzean, eta emakume aldundu bat dago horatzean esan ez. Bai, nik egiko dut. Eta honena da. Wow! Eta hau izan da, sekzioa. Eta hau izan da azkeneko dibaren sekzioa. Azkeneko diba! Ai, ama! Azkeneko diba, itzegin dizuet nire 6 diba gogokoenen inguruan beste asko daude. Bai. Haibez, Ariana Grande ere aipatzekoa da. Ariana de Big. Baina hemen utziko dugu. Kexa ere interesgarria da, baina Kexak ere badu historia oso interesgarri bat. Eta bai, eta hemendik Dr. Luke salatzen dugu. Bortxatzaile bat izatagatik. Allegedly. Bai, baina bero Kim Petras streameatzen dugu. Nik ez. Ezin da ez da streamea bihar. Dau mamoneo asko musikaren industrian. Bai. Eta bortxaketa asko, eta gizonen botere handia, eta hori. Baina guazen komediarekin. Eske milionari zeiten, itzen behar dugu euromilionari buruz. Bale. Noiz bai jokatu duzue euromilionera? Ez nau ziur. Denak bide berdina. Ni inoiz ez, eski ez duten loteria, ez euromilionez ez zertara jokatzen. Gu loteria bai. Oso ausarta zela, nik txantaje gatik jolaztan dut. Ni ez. Dik aurten nabezul lehenengo aldiz, 20 euro. Pues zorionak, ez zer lan bagazatu zituen? 30. Exactamente, eske... Orduan inoiz ez, bai egia da nire familia batzutan erosten ditu boletoak edo, eta naitxaso hau lenguso gertean edo, aiz patatzure artean, jo, ok, pero ez dut inoiz txikiatzen. Baina gero toka hoitan da. Nire historiako irakaslea toko jakon 2 aldiz. Niri, loteria baina, potoloa. 2 aldiz, 400.000 euro. Birritan. Esate dute, probabilitate gehiago daudela tximista bat erortzeko. 0 tximista erortzitzaion, 2 aldiz loteria. Bueno, baina, Bueno, pues, begira. Horrela, bai izan. Uste dut interesgarria dela, batzuetan, tokatzen bat zaiztu loteria, el gordo, maravilla. Diare tokatzen zaio 1 euro bat batean, o lo que sea, y es como, pues mira,
Pues para lo que me he gastado, kapritxin bat. claro, No, nik euro el gordo baina. ez dut nahi, baina 50.000 edo... Hombre, bai. Hombre, edo nire lagun baten amaritu zion, 3.000 euro. Bapaten 3.000 euro, dices, oye, Hombre, gozadera, pues te 1.000 ongi, euro. ez? No, Como la tarjeta del hormiguero. Bapatean. Ahí estás. Baina, egia da, normalean, jokatzen duen jendea esaten dituela gehiago. Edo bestela, urtero gastatu duzun dirua kontatzen baldin baduzu, behin tokatzen zaizkizu 100 euro, pero baina zer gastatu duzu? Azkenengo 40 urtetan. Osea, es que no salen las cuentas. Ja, hor beti esatzen da ez, ardura izatea, ez? Eta jakitea, pues... Hombre, joko bat, en plan... Joko bat da, bai, Da bai. ruleta bezala. Bai, ruleta bezala, bingoa bezala, edo dena bezala. Gu bingoara joaten garenean ere, bagoaz fantasiara. Hombre, Goaz bingoa da jolasten dugu, divertigarria, rakotxo bat, no seke, zerbait irazten bat dugu Claro. ongiz, bat dugu irabazten, Ya está. bagoaz, eta jazta. Claro. Hor, Bai, kezkagarria daia esperientzia. sartzen denean obsesio puntu Bai. hau ez, edo... Eta gero ja dago, como el rezo de los ritos dela tipo hau, edo tipa hau, ez dakigun orden, erosi zuela, tipe, euromilloietako katxarrito bat, boletuz bat, eta ez da enteratu edo ez dakize gertatu den, baina 24 ordu ditu hartzeko, 24 ordua pasatzen baldin badira ez du dirua jasoko, eta tipo edo tipe ez da enteratu eta diru hori ez du inork hartu. Ahí estás. La tarjeta del hormiguero. Hostia, eske, mira, osea, tokatzea zaila, baina tokatzea eta gero enteratzea eta diru asko jasotzea ja es como, ¿ez? Igual galdu du billetia, como Earl. Ez ikusi me llamo Earl. Baina, erla ikusi nuen behin, bai? Ba, ez... Programa osorik ez? Programaren premisa da tipo bati toketan jako la loteria eta gero boletua eskutik jade izaneko. Claro, hori izan ziteken ere. Akinekin biba galtzen dutela aceitunazo. Sarian ematen zioten... ¡Qué buena la aceituna El Faro! ¡De sabor sofisticado! Hori da. Ole. Ole. Bai. Ez dakitzu hori? El aceitunazo. Ez dut ikusi akinekin biba? Bai, txikieta. Eta daukat lagun bat, joaten naizela bere bisitatzera, beti dauka kinekin bat telebistan. Eta duko la aceituna El Faro. Beti, pues jakingo du fijo, porque ni jakin behar ditu Eta zure laguna da? dialogo guztiak. Bai. LGBT. Ez, osea, LGTBI friendly, pero ez da, ez, Apropiación baina... cultural. Bai. Apropiación cultural. Txantxada, Rato txantxada, guztian, txantxada. aquí no hay quien viva telebistan, yo, Carla, mesedez, osea, kendo, ya. Es que me entretiene. Es que lokartzeko, behar du aquí no hay quien viva. What the fuck? Osea, ni behar du isiltasuna. Nik bai. Dios mío, aquí no hay Ez que ez quien du viva. beste belaunaldi bateko, zer. Que ba, da nire dañekoa, tia. No, Osea, txintxo. benetan, osea, es que ez dut ulertzen, osea... Baina le dauka, bai, aquí no hay quien viva dauka, como Ez zaineta. da batzuta inbeste diferentzia. Ke ba? Ez que ba, Zenbat urte txantxada, dituzu? 26. 2 urteko diferentzia. Txantxada, baina nire Bai, moderna. psikologak esan zidan, pertsona askok badugula Arazo bat. mente azkarra. Mente euskeraz burmuin. Bai, edo igual azkarra ez da. adimena, edo, bueno, Bai. ez adimena ez, izango litzateke, bai. Orduan, isiltasunean baldin bagaude, gure barruan sartzen gara eta ezin dugu burmuina isildu. Bueno, ni ere gertzen zait hori. Orduan, Hori da. jarri behar dugu fokoa kanpoko zerbaitetan eta horrela burmuina lokartzen da. Eta nik horregatik gauero jartzen dut YouTube edo Akinekin Biba edo Sintxan edo dena delakoa fokoa hor jartzeko eta horrela lokartzen naiz. Eta nik Bestela ez naiz lokartzen. Eta nik erratzea ditut porruak. Efektu berdina lortzeko. Efektu berdina. Eta porrurik ez dauko dania, atzeo sartagin bat, eta boing, eta nahi bera. Bai. Bakoitza ditu Ahotsak- bere mekanismoak. Ahotsak isiltzeko. Ez, beste gure aritu ginen animalien mekanismoi buruz, pues, gizakiak ere ditugu gure Gu esalakoak mekanismoak. dira. Exactamente. Azken finean. Oye, equipazo, nik uste, akabo, porque nik uste alarma jotzear dagoela, zenbat ditugu, 4 minutu. Baina gaur ezkeneko kapitulua. Amaitu da! Entzun behar dugu alarma. Entzun badu alarma, baina Bai. nik ez dut entzun nahi eta agurtu gabe. Egon gara isilean 4 minutu. Vale. Orduan zer, ekipo? Eta nola agurtuko. Gustora gontzarete? Oso! Nik jarraitu Zer nahi pena, dut. Ja. Ba, ezin dozu. Kontratatu berriz, mesedez. Claro. Asen dut ez egitea, eta gehien bat, oso interesgarria da, eta gustatzen zait hau egitea, ze gu telebista edo nobaiterako gonbidatzen gaituztenean, beti da LGBT-ri buruz egitera, edo drag munduari buruz egitera, edo denarakori buruz egitera, eta oso ongi eta eskerrik asko eta eskertuta gaude, eta Baina zimaz beharrezkoa beste da. gauzari buruz ere Baina hitz hitz egin egin dezakegu beste gauzen inguruan, Bai. eta debatitu dezakegu beste gauzen interesgarrien inguruan. Bai. Horixe da. Eta beti gertatzen da hori, ez? Eta baina guri gertatzen guanekin, baina pertsona guztiei, pertsona Bai. beltzak telebistara Bai. gertzen bakarrik, arrastak ere buruz hitz egiteko. Bai. Ba, galdetu ere, jo que se, ba, honen inguruan, Bai, edo, sin más. edo, ez dakit. Da telebistan agertzen den moduan, ez? Aurreko nezakit ze programa nintzen ikusten, programa txorra horretako bat, eta agertzen zen emakume trans bat, baina emakume transa
emakume transaren papera egiten, ez? Hori da. Ez como... Bai. Ez, osea, bai, baina ez, osea, ez du... Eta ez da oso inklusiboa, porque... Claro, ez da. Da oso estereotipatua. No, da inklusiño oso... Estereotipatua. Oso superficiala. Bai. En plan, Eta gaur jende lodiaren gauzak hitz egin behar ditugunez, ekarri dugu norbait lodia. Jende lodia. Baina gero hitz egin behar bat dugu, janariaren inguruan ez dugu pertsonali bat ekarriko. Edo dietaren inguruan, edo prezioen inguruan, edo sexuaren inguruan ez dugu pertsonali bat ekarriko. No, edo loteriaren inguruan. Bai, ez dingauz buruz, baina hori da, osea, trans pertsonak, pertsona arrazilizatuak, pertsona lodia, eske denok bizitza bat dauka. Orduan, hitz egin dezake. Gauza askoren inguruan. Eta iritzi bat dute. En realidad, basika batzuk zarete. Osea, baita guaiz, pero zarete basika. Ni super basika. No, eske ni nahi super basika. Eta ni super arronago. Ni alternatiba. Ni nahi super basika, Taylor Swift. Mainstream, underground. Ni nahi super koket, Taylor Swift entzuten dut. Emakume cis heterosexual basika bat naiz. Kristaua, katolikoa. Eta arronago. Eta nik pairatzen zaitxot. Ba, eske, benetan, ez gara inarraroak. Ja. Jendea oso normala da. Baina esan dut orokorrean, osea, Bai. jendea normala da, gonbidatu jendea, edo zengo zeri buruz egitera, ze beharrezkoa da. Ni oso arraroena, ez gonbidatu jendea. Eta gero ere, bai egia da, pentsatu behar dugula, tio, eski jari naiz meloiak irekitzen denbora egiteko. Bai, nire deziatzen. Your moment, azkeneko pues programa. hori, debate bat, no? Pues abortuari buruz egin behar maguzu debate bat, ez deraman lau gizon buruz joil. Igual, aniztasun gehiago egon behar da maila, abortuari buruz hitz egiteko. Hori sketch bat da Bojack Horseman, uste dut, en plan, emakumeen eskubideak haien gorputzekiko ebaluazeko, 5 gizon ekarri ditugu gaur platora. Baina, eske hori za, osea, hori gertatzen da. Gertatzen da. Sketcha da, esaten dutelako benetan, en plan, gaur eztabaidatu behar ditugu ea emakumeen eskubideak zilegi diren ala ez. Eta hori ez du inoiz esango norbaitek telebistan benetan horrela, baina mezua berdina da. Bai. Baina hori da, antolatzaileak direla, beharien atzekoak. Osea, azkenean, gertatzen da baita ere artean, ez? Zergatik ez da jende gaztea joaten artea ikustera? Pues eski ez dago jende gaztea programatzen, orduan programatzen dituzten gauzak ez dira haiendako erakargarriak. Edo artista gaztei ez zaie eskaintzen hori da, ez? espazioa. Pues berdina, hau berdina, ez? Hori da. Edo nahi dugu gure proiektua sare sozialetara bideratu, baino pertsona gazte bat kontratatu ezean gure sekretarioai emango dut kursillo bat en nuevos algoritmos. Komunikabideetan, telebistan, irratian, aldizkarietan, sare sozialetan, jende gaztea behar da. Behar da, honekin ez duzen nahi daude pertsona guztiak kentzea eta hala bilatu bizitza. Baina berrikuntza bat berrikuntza bat behar da, jende gaztea behar da. Gu eta jende gazteagoa ere. Nik hitzaldiak ematen ditut institutuetan eta dragaren inguruan eta. Por cierto, que eske egontzen nire ilobarekin, bai. eta aipatu zenuen xaloa, ez dakit zergatik. Bai, irudi bat emadokat. Bai, eta egontzen apuntarenean, da oso lotxati orduan ez dizun esan, baina esan behar nion... Bueno, jarraituko dugu nazitze egiten, baina bai egontzen zurekin. Nik hitzaldi eman nuen eta esaten diet, hori, gazteak dira, baina beharrezkoak dira. Eta super beharrezkoak dira. Ikusi xaloa telebista. Eta hemen begira badugu lan talde super gaztea. Zuzera zoragarria, Teresa dela, zoragarria txalo bere bat Teresaren txat. Venga! Eta jende gaztea, beharrezkoa. Eta honekin bukatuko da. Ale, pues. Ekipazo, thank you very much. Zuri, maitea. Izan da. Zuri. Eta, bueno, ikusiko zaitut, zu Ni ez nauzu ikusi. Egia da, eta zu ez da ere. Así que nada, equipo. Kisses, love, agur, eta ongi izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.